Hurrengo bideoa da jakiteko nola jaitsi YouTubetik bideo bat. Ze askotan gelan, YouTubeen sartzen gera eta igual internetik ez dago. Orduan, kasu horietan, ondo dago aukera ukitzea deskargatzeko. Egin behar duen gauza bakarra, YouTubeko horrian sartu, gero hemen jartzen dugu adibidez inguruneko zentzumenak lantzeko. Zentzumenak eta bilatu. Eta aukeratzen dugunean bideoa, hau nahiko poliki da. Bideoa suposatu dela hau gu nahi duguna, bigarrena. Sakatzen dugu hor, izenburuan. Eta orduan, ez dugu jarriko martxan. Sakatuko dugu pause. Eta hemen goian, helbidea dagoen tokian, oain urdinez dagoen honetan, egin behar duguna da, YouTubeko Y-koa azten den, horren aurretik dagoen guztia borratu, eta sakatu S jarri, txikiz jarri dugu, SS, eta Enter. Pixkat itxoin, eta eramango gaitu beste horri batera. Eta horretan bertan ja, ematen dizkigu aukera deskargatzeko. Orduan daude formato diferenteak. Ni normalean, hemen aukeratzen dut. Hau dira aukera guztiak daudena. Nik FLV aukeratzen dut. Eskolan dagolako FLV. Baina, Eta behira. Ja, hemen behian, ikusten badezue, ja, ari da deskargatzen. Eta listo, hoi bukatzen denean, ja daukagu artxiboan. Nahi badugu jakin non dagoen, bukatzen denean sakatzen dugu hemen. Mostraren karpeta, eta hor daukagu ja bideoa, nahi dugunean erabiltzeko.